gaur bildu gara 80 lagun hemen portuko merkatuan eta balorazio oso positiboa egiten dugu. Da lehenengo aldiz egiten duguna postua hartzeko Bilbao metropolitano edo Bizkaia metropolitaren eremu hau gogoeta bat egiteko. Goizean bi bloketan lan egin dugu eta lehenengoa izan da soka, 19 proiektu ekarri ditugu eta oso interesgarria da ikustea proiektu batzuk nola sortu aldiren batez ere eremu urbanoetan eta ze nolako aukerak eta ere ematen ditu horrelako espazioetan ere bai planteatzea proiektu eraldatzaileak eta nola egin alde erregintzare bai horrelako eremuetatik. Proiektuen inguruko informazioa eta proiektuak ezagutzeaz gain ere bigarren zatian edo egun honen bigarren, goiz honen bigarren zatian helburua izan da hausnarketa kolektiboa gauzatzea, bizitzak eta lurraldeak gai nagusi bezala hartuta eta bertan lantaldeetan antolatu gara eta egia ezan nahiko aberasgarria izan da hainbat ideia interesgarri atera direlako, bai udalgintza, berritu baten inguruan eman beharreko hausnarketa eta gako nagusien inguruan ideiak atera direlako eta baita ere herri mugimendu eta kasu honetan ere herri estrategia baten bateri begira.